Abizenak pista handiak ematen dizkigu, hori bistakoa da, eta Eneko abizen Euskal Naparren ikerketan ari da, eta urteak daramatza horretan 700 bat abizen ikertu ditu dagoeneko, gurekin da Eneko Bernaldo de Quiros Rollo. Arratsaldeon, Eneko! Arratsaldeon! Ongi etorri! Beno, Eneko, jendeak bere abizenen eta bere jatorriaren jakimin handia dauka edo daukagu, ezta? Hori bistakoa da. Bai. Hemen eta Hego Amerikan baita. Alde guztietan. Diasporak ere bai orduan? Asko. Bai. Zuk eskaerak eta konsultak asko jasotzen dituzu, handik, diasporatik edo hemendik kanpotik ere? Bai, Argentina, Estatu Batuak, Chile, bai. Zenbat abizen ikertu dituzu? Guk 700 esan dugu, baina? Bai, hortikan. Gutxi gora. Gutxi gora bera 700, bai. 700 bat. Eta hau, esan dezagun ez dela zure ogibide, hau da zure zaletasun bat dela esango dugu? Hala da, zaletasuna, bai. Informatikoa naiz. Bai. Hasiera batean, Nafarroako abizenekin hasi zinen, eta gero zabaldu zenuen, esango dugu, Euskal Herriaren beste eremu batzuetara. Bai, zera erkidegora. Bizkaia, Araba eta Gipuzkoara. Zabaldu nuen, hasi nintzen Nafarroan eta... Ados, eta zuhaitz genealogikoa egiteko, abizenak eta abizenen jatorriak oso importanteak dira, zuretzat informazio beharrezkoa da hori? Bai. Zer esan dizu, ze informazioa? Informazio asko ematen dute abizenek, ez da abizenek informazio asko ematen digute. Claro. Abia puntu bat ematen dute abizenek, nondikan hasi, eta batzutan inkluso non bukatu, ez? Osa, zuzara azkeneko pertsana eta non hasi gaitezke, pues igual, zure baserrian, sukian, suk ataunen, ez? Adibidez. Bai, alaxe da, bai. Handago, baserria, ez? Bai. Aspaldikoa. Nondik datoz abizenak, nola sortzen dira gehien bat? Bueno, abizenak hasieran ziren goitizenak. Osea, ez ziren oinordetzan jasotzen. Zu izan zinezke Maialen Azpeitikoa, baina zure semea baldin bazen Azpeitin jaioa eta joaten baldin bazen beste leku batera, Hondarri bira, pues ez dakin hor Hondarribiko adibidez. Momentu baten, Elizak esaten du, hau normalizatu behar da, eta egin behar duguna da, hereditario bihurtu. Zertarako ongi identifikatzeko pertsonak. Orduan, momentu baten, goitizenak abizen bihurtzen dira herentzian jasotzen direnean. Orduan, zu, baldin bazinen, baserri bateko semea, eta joaten baldin bazinen beste baserri batera, orokorrean hartzen zenuen beste baserriko izena abizen moduan. Baina momentu baten hori aldatzen da. Eta ja, hasten dira ja, oinordetzan jasotzen. Igual da ze baserritara zoazen, o ze herritara, zu ja eramate duzu zure jatorrizko izen hori. Eta ze urtetaz zaitz egiten ari gara? Noiz hasten gara herentzian jasotzen ari? Bueno, hori hasten da, ez da leku guztietan berdin hasten, baina orokorren 16. mendean, 1500 eta piko garren urtean. Konzilio de Trento egiten da 1573 garren urtean, eta hor hasten da herentzian jasotzen. Baina, adibidez, nik aurkitu ditu dokumentu batzuk Zaraitzu Ibarrekoak edo Erronkarikoak, hori indikan 1700 eta pikoan jarraitzen zela, ez zela hori indikan herentzian jasotzen abizena. Orduan, segun zonaldea. Orduan, arakatzen badugu, joan gaitezke asko jota, 16, 15 mendera, ez? Gehiago ez? Gehienez jota 15 mendera, 15 mendera, bai. Gehiengoak 16 mendera, hor hasten dira abizenak dokumentatzen. Eta zure helburua da abizenen museo bat irekitzea, edo museo irekitzea, ezta? Bai, hori da nire helburua. Bueno, pues informazioa asko daukat, azkenean egon nahiz urte batzuk lan hortan, eta nahi nuen bideo batez museo bat egin, eta erakutsi. Baina ez, abizenak, ez zuen zuhaitz genealogikoak, ez zuen abizenak, baizik eta zergatikan hemen jartzen zen abizen mota hau, zergatikan iparaldean abizen mota hau, baserrien izenak, Nafarroko herria, igual hegoaldean, Jimenez, Rodríguez, Erronkarin etxeen izenak, eta zergatikan zonalde batzutan hau, eta beste batzutan beste hau. Ulertzen, da historia pixkot. Eta zu museo hori Goizuetan ireki nahi duzu? Baserri batean? Bai. Bai, Goikoetxea. Bai. Baserrian, ez da? Zergatik, ikusi egingo dugu Goikoetxea baserria, baina zergatik bertan? Bueno, ni bertan bizi naiz, orain dela urte batzuk, ja. Berez Iruñakoa naiz, baina bertara joan nintzen bizitzera, eta azkenean, iruditzen zitzaidan leku aproposa, eta hitz egin nuen bertako jabekin, ez dia asko jaten,
eta hitz egin nuen bertako jabekin, esan zidaten merke utziko zidatela etxea, museoa egiteko, eta hori nahi nuen egin urte bateko prueba bat, eta ea zer muzu ateratzen den. Eta prueba piloto ez, urte batekoa, eta igual ongi joaten baldin bada, utzi ezaken nire lana, eta horretara dedikatu ez, ojala. Eneko, honek ez du esan nahi goikoetxea denak hemendik datozenik, ezta? Baina goikoetxea batzuk bai, abizen batzuk bai. Bai, kasu baten bai, baina ni aurkitu ditut igual 30 etxe baino gehiago Euskal Herrin goikoetxea izena dutena, ezta? Orduan denak ez dira lehengusuak. Baina horietatik datozela bai, gero bakoitza jarri behar bere sustraietan. Bai, hori da, horrekorren bai. Hortik hartu dutela abizena. Bai. Baina izan zaitezke, bizi zaitezke Bizkaian, baina Nafarroko goiko etxe batekoa izan, jende asko mugitzen zen lehen. Eneko, eta momentu hontan zure museo horren ideia edo proiektu hori zertan da? Laguntza falta zaizu, zerbait behar duzu? Bueno, Elgorriaga herrian, Nafarron, egin zen Ameriketako Euskal Artzaien museoa. Orduan ni kontaktuan jarri nintzen beraiekin eta etorriko da bertako diseinadora museo hau egitera, nirekin. Eta horretarako lortu barra genituen 10.000 euro gutxi gora bera materiala eta hori dena proiektua egiteko eta crowdfunding bat egin nuen, 10.000 eurokoa. Momentuz urte terdin jaso ditut 7.500 euro doaintzatan. Orduan falta dizkit hori 2.500 eta ja zifra hori lortuta hasiko naiz da proiektuarekin. Eneko, harakatu dituzu abizen pila bat, eta zuk zure abizenen inguruan eta egin duzu ikerketa lanik edo? Seguro bai ez? Bai, nire abizenak ikertu dut, baina ez da hemengoa. Asturiasekoa da, orduan ez ditu betetzen nik eskatzen dituan baldintzak ikertzeko. Bale. Eta baldintzak aipatzen dituzula, nik adibidez nire kasuan, nik lehenengoa Arraiza dut, Arraiza herria badago Nafarroan, baina ez dakit ongi idatzia dagoen, ez dagoen ongi beste abizen batzukin ere gertatuko da, garai batean agian beste modu batera idazten zirela, eta ortografia aldetik debekuak egon direlako, eta euskaraz nola idatzi, eta horrek eragina izanen du bilaketan, ez? Bai, bueno, debekuak baino gehiago, gauza bat esan nahi dute, orokerren jendeak esaten du frankismoan ez dakiz zer, ez frankismoan idazten ziren abizenak berdin, esaten zu, eske frankismoan aurretikan idazten ziren goikoetxea T-isakin, eta frankismoan aratu ziren CH-era. Ez berkatu nik, 16. mendetikan CH-rekin idatzi izan da beti, Euskara batua ailegatu arte zen horrela idazten. Baina, gertatzen zena da, Euskal abizenak oso zaiak zirela batzutan, eta paisak erdaldunak zirela. Orduan batzutan idazten zuten entzuten zutena. Eta orduan nik ikusi ditut... Orduan akatsak daude, orduan. Bai, eta sortzen dira abizen berriak. Akatzen horion ondorioz, sortzen dira abizen berriak. Adibide azkar bat, Egozko Zabal baserria dago. Orduan joaten da tipo bat Gipuzkoatik, baserri hortatik Nafarroa bizitzera, eta esaten do paisak, Egozko, ke? Bueno, nik ezagutzen dut Nafarron dagoela, Egozkue izen herria, eta jartzen du, Egozkue, espazio, Zabal. Eta gero denborekin galtzen zaio Zabal, eta gelditzen da bakarikan Egozkue. Osa, aldatu da, beste abizen bat bihurtu da hori. Hori da. Olako milaka. Asko. Eta horiek ez aina aspalditik ere, gure kasuan adibidez, nik badakit gure aitonak Arzailuz zetarekin idazten zuela, eta gure gana eserekin iritsi da. Baina oso denbora gutxian gertatzen dira aldaketa horiek gainera. Bai. Eta zera Y-koarekin ere, goikoetxea. Hori da. Bai, olako asko, eserekin, zetarekin, zerekin, hasieran inkluso C-cedilla hori, Zaldibar, baina C-cedillakin idatzita, eta batzutan bukatu Kaldibar. Bai, batzutan gertatzen dira olako gauzak. Bai,